Bueno, gaur arratsaldean zabaldu ingo dugu formalki, ze apirilaren hasieratik ja zabalduta dago Gernika Parke berria nolabait esateko. Ari ginen pizkat itxoiten aber denbora oberuz bazi joan eta gaur arratsalde ingo dugu. Bere momentuan Gobel Aurre Parkean aldapazen eta borobien egin genuen bezala, aisialdi programa batekin gaur arratsaldean. Azken batean ospatu nahi duguna da, azken batean ba, neguriko gune zabal honetzako ba, parke berri bat zabaldu egiten dugula, parke nik esango nuke parke berritzaile bat, bere proposamena aztertzen baldin badugu, azken batean parke honen diseinua egiterakoan, lehenengo eta behin, azpimarratzea auzokidekin egin genula lan, azken batean bertako elkarteekin eta auzotarrekin, gogoratu bere momentuan hemen egin genula erakusketa bat, parkearen diseinua asaltzeko, eta hori dela eta 1986 iradokizun jaso genitula, eta hori dela eta iradokizuna kontuten harturik eta bertako auzokidekin lan eginez azkenean proposamen hau parke diseinu hau atera inda. Hemen garbi ikusten den bezala gune ezberdinak daude azken baten denentzako parke bat antolatzeko helburu horrekin, alde batetik umeentzako jolasgune estalita hemendeko goatzean, hemen ere gune zabal bat azken batean bertako festak antolatzeko nolabait esparru bat edukitzeko, hemen ere dekozue esparru multideporte bat nolabait gaztei erantzuna emateko, eta hor azkenengo partean alde berdean nolabait ezateko gimnasia egiteko erabilil gauioekin ere. Azpimarratzea egune berdea zabaldu egin dela aurreko parkearekin konparaturik, 500 metro karratu gehiago zabaldu indeira, eta hain zuzen ere 5000 metro karratuko gune berdea dekogu parke honetan. Eta azpimarratzea ere, hemen atzean ikusten den bezala, pendientea dagoela ambigu bat zabaltzeko, nolabait ba, ostalaritza zerbitzu bat parkeari eskaintzeko, eta baita ere esatea oraindik, eta auzotarrek eskatutakoaren arabera pendientea dekogula goiko oinezkoentzako pasaleku hori egokitzea, lehenik aurreikusita zegoen ba, semaforokin zegoen pasaleku ohizko pasaleku bat egitea, eta orain auzokideek eskatuta altzatu ingo dugu pixkat kotxeen abiadura jaisteko, eta pendientea dagoelake horra horrekin ere irisgarritasunaren aldetik gune hori ere egokitzeko. Baina bueno, parkea ja eginda dagoia bere osotasunean, eta gaur arratsaldean nahi dugu ospatu osokideekin, eta horrela egingo dugu. Berdegune zabala, kirola egiteko, bai gazteek, bai helduek ere kirola egiteko lekuak, umeak ere jolasteko guneak, hitz batean, esateko, leku aproposa, ba, neguriko auzonetako ba, bizilagunak elkartzeko. Hori da, aspaldidanik ari gara getxon, nolabait, belaunaldi ezberdien topagunea bihurtzeko parkeen diseinua. Horretara bideratu ditugu gure aleginak, nahi du beti izan dira parkeak topaguneak, herritarren topaguneak, eta nahi dugu horrela jarraitzea, ezta? Eta herritarrek espetzen baldin badugu, herritar guztientzako topagunea izan behar da, bai umeentzako, bai gazteentzako, eta bai nagusientzako. Nik esango nuke Gernika Parkea dela nolabait esateko horren adierazgarrietariko garbi bat. Eta alde horretatik nik uste dut bakarrik etorri egin behar dela ikusteko hori egunero betetzen dela, eta hemen topatzen direla azken batean herritar guztietan, berdin da zeinekoak diren, azken batean topagune honetaz gozatzeko, parke honetaz gozatzeko. Ez dezaguna ahaztu, Gernika Parke hau azken batean Getxoko parkerik handiena dela, 13.000 metro karratutakoa, eta hemen egin den alegin inbertsorea importantea izan dira, 2,7 milioi euro ez dira gutxi, baina merezi du azken batean gure eta inguru honetako auzokiren bizikalitatea hobetzeko helburu hori betetzeko nahian.